Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri egun berri honetan Saloa Telebistaren magazinera. Otsailaren 5 dugu gaurkoa asteartea Santa Ageda eguna. Izan ere urtero bezala atzo bezperan ospakizunak izan ziren. Iruñeko karriketatik edo kaleetatik kopla zaharren soinua entzun egin zen, tartean janari eta edari eske. Ibilbidean lagundu egin genituen Saloa Telebistako lankideek eta saioaren bukaeran eskainiko dizkizuegu irudiak eta bestiak noski. Baina hori baino lehen kolaboratzaile bat gerturatuko da gure saio honetara. Maite Ziganda, sei elkarteko koordinatzailea. Taldean otsailean izango duten agenda edo programazioa aurkeztuko digu, beraz goazen hastera. Iberiar penintsulako bi efemeride ekartzen dizkizuegu. Hasteko 1919 urtean Bartzelonan Lakanedenka greba orokorra hasi zen. 44 egun iraun zuen eta langile mugimenduaren garaipen handienetako bat izan zen. Honi esker 8 orduko lan jardunaldia lortu zen eta. Hamarkada batzuk geroago 20. mendean 1971an Gipuzkoan salbuespen egoera altxatu zen, frankismoaren azkenengoa. Goazen otsailaren 5 titularrekin. Gaur asteartea eta Artzainetan fokoa jarriz, Iñaki Bergara eta Jon Orzaizen erakusketa edo esposizioa Ingurumen Hezkuntzako Museoan ireki eginda, Iruñean. Bihar otsailak 6 asteazkenarekin, Soto eta Lujanbio bertsolariek aipatutako esposizioa aurkeztuko dute. Martxoaren 29 arte ikusgai egongo da. Iaz 2018an eguneko isun bat jarri zen Elbarrien aparkalekuetan autoa utzi izanagatik. Nafarroa langabezia gehien jaitsi den erkidegoa da. Urtebetean zehazki 8,4 egin du bera. Estatuan izandako 2,84ko batez besteko gorakadaren aldean, gizarte segurantzako afiliazioa 3,16 igo zen iaz. Koordainketa farmazeutikoa finantzatzeko sedearekin, Osasun Departamentuak 950.000 euroko diru laguntzen deialdia egin du. 2018an gobernuak 462.584 euro baino zertxobait gehiago itzuli zituen, eta 3.034 pertsona izan dira onuradunak. Otsailaren 12ko Iruñean Asamblea Nazional Katalanak Kataluniako epaiketaren aurkako mobilizazioa deitu du. Joseba Sironek Iruñeko alkateak Josefa de Atxa Villar emakume iruindarra zoriondu du bete egin dituen 101 urteak direla eta. Egunkarietako azalen txanda, lehendabizi Diario de Navarra. Titular nagusian hau irakurri daiteke. Madurok Espainiaren kontra haserrea askatzen du Sánchezek Guaidó presidente bezala aitortu ondoren. Azaleko argazkian Villavesa bat ageri da, Villavesek errekorra uzten dute izenburupean. Diario de Noticiaseko titular nagusian, 2018an indarkeria eta larderia erabilitako lapurketek 143 gutxiagotu ziren Nafarroan. Azaleko irudian gizon bat kondestablen ikusgai dagoen minbiziaren inguruko erakusketa batetan ikusi daiteke. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Minbiziaren talka emozionala. Gara egunkariko lerroburu nagusian hau ipini dute. Sorzabalek eta Plak etaren amaierarako prozesua kontatzen dute Parisko auzitegian. Azaleko argazkian zetazio bat agertzen da Sopelako hondartzan. Ondoan hau jarri dute. Sopelako hondartzan hilden balea txiki ikusgarria. Komunikabide euskaldunak, lehendabizi berria egunkaria.
Goian iskin batean Blanca Ekout ikusi daiteke Venezuelako komunen ministroa eta bere hitzak jarri dituzte titularrean. Erosi ditugun botikak Venezuelan sartzea debekatu digute. Horren azpian lerroburu nagusian 2010etik eta bake bila baizik ez dela aritu esan dute Sorzabalek eta Plak Parisen. Ondoan Bilboko Solestarretan izan diren pederastia kasuei erreferentzia egiten zaio eta hurrengo izenburua irakurri daiteke. Eskolak bazekien eta estali egin zituen abusuak. Lekuko baten hitzak dira. Ondoan eduki gehiago, ekonomiari dagokionez 53 urteko langile bat hilda zizurkilen metalezko pieza batek jota. Ondoan Patxi Zabaletaren iritzi artikulu bat, Kan eta Kutxen Euskal Federazioa izenburupean. Azpian beste bi berri, Euskal Herria atalean segurtasun sistemen loraldia beldur zentzubakoak auspotua. Eta alboan, besteren borrokak bertatik bertara ezagutzeko bidaiak. Bizigiro ataleko edukia da hori. Bukatzeko Euskal Herria Erratiko webgunean lehendabiziko berriak audio. Elbarrientzako aparkatzeko tokietan autoa uzteagatik ia seguneko isun bat jarri dute. Alboan beste bi albiste, arrotu zentroak 1473 eskabideri eman die erantzuna. Eta azpian amaitzeko, ahal duguk espedientea ireki dio Francisco Espinosa uharteko zinegotziari gero abaiko hautetsi bati eraso egiteagatik. Iruñerriko agenda. Otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan erakusketa kolektiboa Alfredo Sada elkarteko 30 artisten lanekin. Hiri geometria izenburupean esposizioak sarrera librea du. Honetaz gain, otsailaren 10 arte Nafarroako Unibertsitateko Museoan Génesis de la abstracción en los murales de Jorge Oteiza izenburua daraman erakusketa eskainiko da. Sarrerak 4,5 euro balio du. Gaur arratsaldeko 6etan bestalde San Pedroko liburutegian kontakizunak euskeraz umeendako. Ipuin kontalaria, Maitane Perez ipuin kontalariak aipatutako kontakizun horiek eskainiko ditu eta doakoa izango da ekitaldia, baina aldez aurretik hori bai gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako arratsaldeko 5etatik aurrera han bertan San Pedroko liburutegian eskuratu ahalko dituzue. Ordu bat geroago gaur, arratsaldeko 7etan Iturramako Zibiboxean hitzaldi bat gazteleraz. Iturraman hiri baratza martxan jartzen izenburua du eta sarrera libre izango da. Bukatzeko gaur arratsaldeko 7:30etan eta arratsaldeko 8:30etan bi emanaldi eskainiko baitira. Golen Baionan proiekzioa dokumental bat eskainiko da, El Campo de Gurs. Doakoa da, baina gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako emanaldi bakoitza hasi baino ordu bat lehenago, han bertan Golen Baionan banatu egingo dira. Gaur zeroan lainotsu, arratsalde gauean lainoak gutxitu egingo dira, goizean euri txikia noizbehinka mendebal osagaiko haize ahula ibiliko da, hego-mendebaldekoa nagusi izanik batez ere gau partean. Temperatura gutxi edo nahiko igoko da, zenbait tokitan izotz txiki egin dezake. Asteazken goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira, egunaren lehen zatian zerua laino gutxikin egongo da. Arratsaldean zerua lainotsu jarriko da, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Ego osagaiko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean mendebal ipar mendebaldera aldatuko da.
Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, eta maximoak gutxi igoko dira. Zenbait tokitan izotz txiki egin dezake. Ezagutu ditzagun Iruña herriko berriak, lehendabizi Berriozargo albisteak. 2019-2020 ikasturteko aurre matrikulazio epea abian da. Epea atzo astelenarekin hasi zen eta 8 arte iraungo du. Berriozarren kalitatezko eskola publikoaren alde eginez, familiek herriko bi eskolak ezagutzeko bisitak sustatu egin dira herrian. Eta hori da guztia Berriozarren. Orkoieneri dagokionez, otsailaren 11 arte Iturribidea edo 11 markatu Iturribidea kalea itxiko da eta honela mantenduko da martxoaren 1 arte. Berriobitiren txanda. Arkitekto tekniko lanposturako zerrendak osatzeko prozesua ebazpen judizialaren zain dago. Hortaz, behin betiko zerrenda eta azterketaren data argitaratuko den eguna ez ezaguna da oraindik. 2018 urteko pertsonal edo plantilla organikoaren kontra helegitea aurkeztu zen. Horren ostean, Erkidegoko Komunidadeko Administrazio Auzitegiak euskara postu horretarako jakin beharra bertan bera utzi zuen. Udalak ebazpen horren kontra jo zuen eta orain konsistorioa udala erantzunaren zain dago baldintzak zehaztu ahal izateko eta honela aipatutako datak finkatzeko. Berri gehiago, eskolen aurre matrikulazio epean gaude, aipatu egin dugun moduan, eta otsailaren 8 arte iraungo du. Honen baitan eta urrutiragoaz lelopean, Nafarroako tokiko euskara zerbitzu ezberdinek D eredua hautatzeko kanpaina sustatu dute. Hoien artean Berriobeitikoa. Aurrek gaztelania eta ingelesarekin batera euskara hizkuntza ikasi dezaten. Bestalde, Artikako kulturetxean eta Berriobeitiko erabilera anitzetako eraikinean obrak edo lanak egin dira kalitatea erosotasuna hobetzeko eta baita estetika ere. Esate baterako kulturetxeko lehendabiziko solairuko aretoan trenkada mugikor bat ipini da bigela txikiago sortzeko. Bietan gainera, bai kulturetxean eta baita erabilera anitzetako eraikin horretan ere, beirazko bereizgailuetan biniloak jarri egin dira pribatutasuna handiagotzeko. Egin dezagun aurrera Iruña herriko berri hauekin Burlatako albisteak birpasatuz. 2016 urtetik Burlatako udala Nupekin Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin lankidetzan aritu da herriko kultur ondare inmateriala biltzeko. Prozesu honetan bizilagunak elkarrizketatu egin dira lekukotasunak jasotzeko. Orain bildutako materialarekin artxibo online bat osatu eginda eta aurkeztu egingo da. Bestalde, bizilagunekin jarraituz, pasatako urtarrilaren 30ean Atarrabia eta Burlatako 70 establezimendu biltzen dituen kanpaia elkarteak Eba Duke Eskalonari Guberrietako edo Gabonetako kanpainaren saria eman zion. 2 pertsonendako afari bat zuhaitz etxetxo batetan. Afera edo kontuz aldatuko dugu. Lan deialdi publikoa egin bai da Burlatan. Zehatz mehatz bake epaile titularrean eta ordezkoaren hautaketa burutzeko. Otsailaren 21 arte eskaerak aurkeztu daitezke eta informazio eta xehetasun guztiak udalaren webgunean zintzilikatu egin dira interesatuek kontsultatu ahal izateko. Azkenik, datorren astean, hilaren 11 astelenarekin arratsaldeko 7:00 kulturetxeko entzunaretoan, El Proxeneta izenburua duen film laburra proiektatu egingo da. Nafarroako estreinaldia izango da hori. Pelikula labur honek dokumentala dena Espainiako prostituzioaren negozioa kontatzen du lekukoen kontaketen bitartez. Esan bezala dokumentala da eta Mabel Lozanorena. Amaitzeko goazen Iruñera. Eta Iruñean hau daukagu. Udala urtarrilaren 27ko Bartzelonako LGTBI zentroaren kontrako erasoaren aurka azaldu da. Adierazpen instituzional baten bitartez komunikatu egin du. Dokumentuan, sexu eta genero aniztasunaren
arloan eskubide eta askatasunen defentsari egindako zuzeneko agresioa edo erasoa dela adierazi da. Eta hiriko LGTBI kolektiboei babesa eta elkartasuna eskaini egin zaie. Honen harira, nabarmendu behar da, Iruñeko Arrotu Zentroaren LGTBI informazio zerbitzuak 1463 eskarei arreta eskaini ziela. 71 emakumezkoak eta 32, 30 eta 59 urte bitarteko pertsonak. Gai edo berri gehiago, Udalak Nafarroako lan zerbitzuak, Telefonika Fundazioak eta Santa Maria la Real Fundazioak sustatuta, Iruñean enplegua sortzeko programa berrian apuntatzeko epea ireki eginda. Langabezi egoeran aurkitzen diren 20 pertsonei lana aurkitzen lagunduko zaie, honen barne lantegi elkarrizketa eta lanbide orientazioa eskainiz. 18 eta 60 bitarteko pertsonentzat izango da, hoiei zuzenduta dago eta Arrosadia auzoan burutuko da, martxoaren 3. astetik aurrera. Esan bezala, inskribatzeko edo apuntatzeko aukera dagoeneko. Online edo presentzialki gauzatu daiteke izen emate hori. lanzaderasdeempleo.es webgunearen bitartez, edota Nafarroako Kutxa Fundazioaren Larrabideko zentroan. Informazio eta xehetasun guztiak Iruñeko Udalaren webgunean aurkitu daitezke. Bukatzeko, atzo otsailak 4 Udala nazioarteko minbiziaren kontrako egunera batu egin zen. Izan ere, hiriko hainbat eraikinek argiztapen berezia izan zuten, kausara honetara ere batuz. Deklarazio instituzional baten bitartez, konsistorioak, udaletxeak, gaixotasun honen aurkako hiriko elkartearen ekintzei babesa erakutsi zion eta hiritarrak, iruindarrak aste honetan zehar jardunaldi hau dela eta hirian antolatu edo prestatu egin diren ekitaldietara joatera animatu zituen. Hoien artean, Kondestable jauregian nire errealidadera gerturatu eta nire emozioak ezagutu deritzon erakusketa bisitatu daiteke. Baita Zibibox berean Kondestablen egingo den minbiziaren kontrako 7. foroa ere. Maite Zigandari paso emango diogu orain, 6 elkarteko koordinatzailea da eta otsaileko programazioa aurkeztuko digu. Eta ez gogoratu saioaren bukaeran Santa Agedako ospakizunak eskainiko dizkizuegula. Hortaz, goazen! Gaur Maite Ziganda dugu gurekin, 6 elkarteko koordinatzailea eta urte hasieraren ebaluaketa edo urtarrila nolakoa izan den kontatuko digu eta otsaila nola espero duten. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri gaur ere. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Oso ongi. Oso ongi. Ongi hasi dugu urtea eta posik hemen berriro goteaz. Bai, posten naiz. Hori, ongi hasi duzue orduan. Bai, urtarrilaren 3an, Errege Magoen kabalgatean elkarteak eman zigun urrezko baba eta hilabete osoan egon gara, hori, sari hau dela medio, hori, leku batetik bestera, mundu guztia galdezka eta zer egiten duzue. Azkenean, balio izan du ezagutzera emateko gure lana, voluntarioen lana, etorri berriak diren, zer kostatzen den etorri berria izatea, familien baita lana eta esperientzia, eta oso pozik. Nahiz eta kolaboratzailea zaren, agian lehendabiziko aldiz norbaitek ikusten ari du, orduan zer da egiten duzuena? 6 elkartea harrera ematen die 12-17 urte arteko nerabei. Nerabe hauek justu etorri berriak dira, herri desberdinetatik, orain gehien bate Marruekosetik etorriak, Bolivia, Ecuador, Nicaragua, Senegal, Mali, dakit. Oso interesgarria, ez baduzu aukera bidaiatzeko, bidaia etortzen da 6 elkartera eta herrialde askotako etorritako nerabeak. Badago, orain arte, 19 urte daramagu, hemen Iruñerrian danean, orain arte etortzen ziren gehienak bere ama beraita ona etorri ziren orain dela 15
15 urte, eta denbora hori pasata, orain ekartzen du bere seme alaba. Berez, egon dira urte guzti horiek bananduta, bera egon da bera amonarekin, edo izebarekin, edo bera posik zegoen, eta hemen dagoen emakume ezagun batek ekarri du. Hor sortzen diren, hasieran, berriro, bizi behar duzu ezagun batekin, egitea inguruneari, eta orduan hor dago dolua, migratzeko dolua. Baita, parte hartzen dute asko handitu da, familia guztia migratzen duenean, orain hasi da, etortzen hauetako familia gehiago. Hau da, Nikaraguan bere egoera soziala ez da batere erraza, eta orduan ama eta seme alabak etortzen dira denak elkarrekin Iruñera bizitzera. Beraiek ez dute hemen egon nahi, posik daude, baina denak doluan sartzen direla. Eta orain, eta hau baita nik uste dut, azken etorri nintzen orain dela hilabete bat, aldatu da elkartean, askok etortzen dira bakarrik. Espainiako gobernuak, nola gehien bat Marruekosetik, baina Afrika, Sahara aldeko nerabeak Espainiara etortzen dira eta geratzen dira, komunitate batzutan jende gehiegi geratzen da hor. Orduan, banandu dituzte beste komunitateetatik, eta bat izan da Nafarroa. Orduan, Iruñerrian ongietorria eman dugu gutxi gora bera, orain egongo dira 40-50 bat, nerabe gurasori gabe, ez familiari gabe, Nafarroako gobernuak hartuta, eta sei elkartea ere harrera eman die, eta hor gaude, Eta esan duzu 19 urte lanean, eta lan horren errekonozimendua jaso duzue urte hasieran. Gainera errekonozimendua, ez da bakarrik egiten dugun lanari, hor daude, bolondresak, orain uste dela 72 bolondrez, ez da bakarrik baita, teknikariei, baizik eta baita, nik uste dut, kontutan izaten duela, familiak egiten duten esfortzua, nerabeak egiten duten esfortzua, nik uste dut hori dela, hor dago da saria. Nerabe hauek etorri dira, beraientzako aldaketa oso handia da, hasieran gainera oso triste daude, ez dute hemen egon, horregatik garrantzitsua da gure laguntza ematea, tristura hori kentzeko eta aurre egiteko gertatzen den guztiari. Gogo pila dituzte, hemengoak izateko, hemengo kultura hartzeko, gainera hori konpartitzeko, nik uste dut hor dago lasaria. Naiz eta aldaketa gogorra izan eta etortzea etorri zarenagatik, hor daude zailtasunak, gogoak izatea eta hori parte izatea. Izan ere, hasierako prozesu horretan laguntzen diezue, baina gero ja behin egokitutak urte batzuk geroago eskerrak jaso dituzue askotan, beraien gandik. Dolua, migrazio dolua gutxi gora bera, gehienez, 2 urte irauten du, baina segun eta nolakoa den familia, nerabea, prozesua, batzutan igual, 5 hilabeteetan ja, oso ongi nago, ikusten zaio, Beraiek parte hartzen dute elkartean nahi dutelakoz, inor ez die behartzen, beraiek erabakitzen dute, oraintxe bertan 130 inguru daude parte hartzen, 130 da, pila. Eta, hasten dira parte hartzen eta adibidez, hasten eta azkenetan, beraiek orain nabaritzen duten arazo larriena da, institutura joaten direla eta institutuko materiekin zailtasun handiak dituztela. Orduan, horrekin laguntzen diegu. Behin hartzen dutela institutuko erritmoa. Baita lagunak egin dituztela, hori baita da gure helburu, egitea lagunak. Ezagutzea hemengo jendea eta irekitzea beste talde batzuei. Ez geratzea Marruekosekoak alde batean, nahasketak egotea. Berez, orain, hori utziko dugu baita datorren hilabeterako, hendikan gaude horretan, baina Iturramako institutuarekin elkar lan bat egiten aldi dugu horretarako, ezagutzeko, hori, hemengoak eta hemengoak ez direnak, edo hemengoak orain izaten ari direnak, elkar ezagutzeko eta irekitzeko beste kulturei, azkenean Iruñerria interkulturala da, eta Nafarroa osoa. Orduan, ongi egiten badugu gure lana, hilabete hauetan 6 elkartean parte hartzen dute, baina joaten dira ja
beharra, nabaritzen ja ez dutela horren beharra, ez dutela elkartearen beharra. Ja, ostiraletan, egiten orain aurrera eramaten ditugu kulturaren inguruan aktibitate desberdinak edo kirolaren inguruan aktibitate desberdinak. Oie, ja sartu naiz, kirolan gustatzen zait eta futbolean, begira, ostiraletan justo elkartzen da ez daki ze taldea eta sartu naiz talde horretan eta ez naiz etorriko elkartera. Hori da gure helburua, ez? Izate aukera, hori, bere taldea, bere... Autonomo bihurtzea. Bai, hori izango zen. Eta orduan, esan duzu, otsailera begira proiektu bat dagoela martxan, eta, azaldu egin duzu pixkatxo bat. Bai. Orain otsailean, igual, urtearen lehenengo partean, ikasturtearen lehenengo partean, egiten duguna da gehiago, beraiek partei sentitzea, zei elkartearen parte sentitzea eta gizartearen parte sentitzea. Orduan, harrera ematen diegu, berari ikusten, pertsona bakoitzari bera den moduan begiratu eta lasege sentitzen dira eta orduan hasten dira parte hartzen. Orduan, parte hartze horretan, taldeko dinamikak egiten ditugunean, taldeko dinamikak dira elkarrekin elkarre ezagutzeko eta baita, dinamika sozialan baita lasai hartzeko. Orain, 3 hilabete hauetan, urtarrila, otsaila eta martxoan, aurrera eramaten duguna da, adibidez, han kriketera jolasten zuten, baina hemen ez dago aukerarik kriketera jolasteko. Orduan, 3 hilabete hauetan egiten duguna da, jolasa desberdinak ezagutu edo kultura arloan dauden esperientzia desberdinekin esperimentatu, eta beraiek baita adibidez. Orain ireki da antzerki taldea. Antzerki taldea baditu 3 helburu, alde batetik antzerkira gonbidatzen diegu, beste aldetik antzerki talde honek sexualitatearen inguruan lan egingo du, badakigu hemengo erlazioak ligatzeko kultura aldetik, ligatzeko modua ez da berdina hemen edo Bolivian. Orduan, horretaz hitz egiteko. Eta 3. helburua da, gozamenez programaren laburmetraia lehiaketan parte hartzea. Orduan, elkartzen dira astero, eta orain pentsatzen ari duten nolakoa egingo duten, antzerkia, laburmetraia, eta hori, hemengo gauzak baita ezagutu, sexualitateari buruzko igual, ez dakit, aktibitate bat dagoela edo tailer bat dagoela apuntatzen dira, eta bai. Antzerkia bezala baita ireki da dantza taldea, hau gehien bat Iruñeko Gaztediaren etxean egiten da, eta sesio bakoitza beste egunean egin zituzten Koreako dantzaldia, bestela egiten dute munduko dantzak, eta baita kirolaren inguruan, orain hasi gara baita mendi taldea, osatu dugu, eta hasi dira hemen ondoan daude mendietara, egingo dugu ateraldiak, baita irratitzaioak, etortzen dira Malitik, Senegal, Marrueko, ez dakitela ongi erderaz, eta orduan honekin, antolatzen dute, nola hitz egin, laguntzen dute batzuk besteei, lantaldeak sortu, horretan gaude orain. Ze ekimen interesgarriak, Bai, eta oso interesgarriak dira nerabeak. Ideia, batean irekitzen dizute zure burua, uste zenuena beti horrela zela, hau txuria da, beraiek batean eta zergatik, badago beste modu bat erlazionatzeko, beste modu bat hitz egiteko, Bai, alde batetik agian ez garela ezberdinak, ez guztiak gizakiak gara, eta horretaz gain, ere bizi izan dituztela beste gauza batzuk, eta ere gauza berriak, ekarpen berriak egiten dituzte, eta barez? Bai, eta orain, nola, etorkinei buruz politikari batzuk, horrela hitz egiten duten, nik uste dut inoiz baino gehiago sei elkartea beharrezkoa dela. Ulertzea, baina ulertzea nik benetan entzuten dudanean kaletik noa eta entzuten ditut pertsona desberdinak hitz egiten, etorkinei buruz. Eta etorkinak etorri dira lanak entzeko eta, nik uste dut garrantzitsuena dela hurbiltzea. Sei elkartea hor dago, da guztion elkartea, hurbiltzea eta ezagutzea. Ezagutzea, baina hori, ez izatea hor zurrumurru erratu guztian, libre eskatuta eta entzun, egertatzen den.
Adibidez, niri batzutan nire burura etortzen zait, norbait begietara begiratzen ez nagoenean, ja esaten dut, zerbait nire buruan pizten da, hau ez da izango, ez dakit, edo gezurretan edo, bai? Eta batzutan, nerabe batzuk esaten digute, eske nire herrian begietara begiratzea, da oso gaizki, ezin duzu begietara begira. Karo, orain, etorri dira ona, daukaten guztiarekin, eta gainera, begietara begiratu behar dutela, bestela, gaizki, ez? Osea, denbora eman behar diegula gauzak aldatzeko, bera txikitatik ikasi dutena aldatu behar dute, bueno, lasai, ez? Baina horregatik ez dira ez pertsona txarrak, ez lapurrak, ez dira etorri guri mina egitera, ez? Osea, gogoak ditaukate ikasteko, gainera guk ere ikasten aldugu, ez? Beren esperientziaz eta beren gauza guztietaz. Eta esaten duzuna lehendabiziko eskutik ez azkenean ezagutzea eta hori aukera hori ematea, ez? Bai. Nik uste dut aukera ematen badiegu, erlajatzen direla, gauzak hobe ateratzen dira, beti. Eta gure gizarte interkulturala dela, orduan, begiak iztea horri nik uste dela akatsa handiena. Gero eta mundu globalizatuago batetan bizi gara eta hemengo gazte askok, eta orain dela markada askok hemendik ere joan egin dira beste herrialdetara lan egitera eta... Bai, hori agertzen dira, ez dakit Facebook eta horreietan, ez dakit publizitatea eman behar dudan, baina agertzen dira Siriako emakume bat, harrera ematen, Espainiatik, aldegin zuten beste gunean ilegatu zitzaidan, ez? Beti edo bat edo bestea, ez? Inor ez da, inor baino gehiago, eta, egia da, pena bat dela, ez? Politikariak bere lana ongi ez egitea, eta herrialde batean guda bat egotea, nik uste dut hori denak argi daukagula, ez? Gaur egun ikusten aldugu, gertatzen ari den, orain polemika dago Venezuelan, baina Kongon, badago beste polemika handia, politikariak, bere lana ongi ez egitea, arazo soziala bat da, baina denak izan behar dugu gure buruan, azkenean nahi duguna da bizi, ongi bizi, ni seme-alaba ditut, eta nire seme-alabentzako, nire seme-alabak dira dena. Orduan, leku batean biztzen naiz, eta egunero nire seme-alabak hiltzeko zorian badaude, igual nik aukeratzen dut alde egitea. Horregatik, ni ez naiz pertsona txarra. Nik erabaki dut, beste herrialde batera joan, ez? Nik eskuzabalak izatea, nik uste du garrantzitsua dela, pertsona ezagutu, pertsona lagundu, eta gero, gero-gerokoa, ez? Bai, gizakia izateagatik soilik bakarrik, baldintza onak izatearen bizitzeko baldintza onak izatea eskubide bat da, azkenean, eta horretarako mugitu behar baldin bagara, Bai, gainera hori, mugitu izan gara betidanik. Gizartea existitzen denetik badakigu mugitu garela, ez? Lehen igual komertzioa zela medio, edo gudak zirela medio, edo amodioa zela baita, amodioaren gatik ere mugitu gara. Orain, Erasmusekoak, mesedez, jote garela Erasmusera, Italiara, eta ezagutzen dugu almutiko bat, eta geratu nahi hemen bizitzen. Eta nire alaba baldin bada, nire aizpa baldin bada, han geratzen dena, zer nahi dut berarentzako, Italia ongi, harrera ona ematea, eta ongi zentzea nire aizpa super jatorra. Baina, karo, bereik ez dute ezagutzen oraindik, aukera ematea, ezagutzeko, eta segurazki, gu joten bagara ara, guk eramaten dugu gure pentsatzeko modua gure kultura, baina urteekin mimetizatzen zara lekuarekin, egiten zara, ikusten duzulakoz, han ez nituen eramaten botak, baina hemen botak eraman behar ditut, bestela argi dago, hilko zara, gripez edo, bueno, jazta, denborarekin konturatzen gara eta egiten gara, lekura. Eta gainera, etorkinak gauza oso onak ekartzen dituzte, ideia berri ez aparte, gauza asko ekartzen dituzte, eta nik uste hori baita mahai gainean jarri behar dela. Bai, eta ze gehiago otsailan? Otsailan, ja prestatzen ari dugu, izango da martxoan, martxoaren 22an izango dugu elkartasunezko afaria, elkarte gehienak badaukate bere proiektuak aurrera emateko dirua behar da, hori, horrela da. Eta orduan urtero egiten dugu elkartasunezko afari bat dirua ateratzeko. Zertan datza? Nahi duen bolondresa, hemendik ja, ditzen duen, badaukagu txef bat, Toño, dela gure txef, baina laguntza behar dugu afaria prestatzeko, eta gero afaria zerbitzeko edo, bai?
horretarako bolondresak egiten dute bere lana. Eta jendea apuntatzen da, bai? Oie, zu daukazula afari bat, zure institutuko lagunekin, oraindik daukazula hor gordeta, pues begira, martxoaren 22 ez da, egun hoberena da afari hori egiteko gainera, dirua, ongi afaltzen duzu, oso afari ona jartzen dugulako, kontuz, ez da afari ona da, txef badaukagu, profesionala. Ongi afaltzen duzu eta gainera aukera daukazu 25 eurorengatik, uste dut 25, 30, bueno, etortzen ezinan urrengoan, ez, karriko dut informazio gehiago, euroengatik ongi afaltzen duzu eta aukera ematen diozu sei elkarteari dirua irabazteko, bere proiektuak aurrera emateko. Norbaitek ezin duela afarira joan, baina hori, lagundu nahi du sei elkarteak, bueno, badago aukera, afaria kostatzen duen dirua emateko eta hori da donazio moduan, bai? Gero hori, orain egiten ari dugu, 2018ko donazioak eman diegu, informazioa eman diegu, gero errentan, izateko desgrabazioa. Orduan, hori, bi aukera, nik esango nuke afarira etortzea oso polita dela, oso gauza politak prestatzen ditugu, afari goxoa, eta gero, hori, parte hartzeko, ongi pasatzeko aukera polita prestatzen dugu, edo hori, aukera baduzuela, hori, gauza puntual batean, donazio bat egiteko eta proiektuan parte hartzeko. Eta bestetik, beti esaten duguna, ongi etorriak direla denak, elkartera, bolondresak behar ditugu, astelen eta asteazkenetan erabeekin egoteko, eta behar den gauza bakarra da, 21 urte baino gehiago izan, eta gogoak izan, harrera emateko eta laguntzeko. Gainera, afarira bueltatuz, hor ere aukera bikaina elkartea gertutik ezagutzeko, ez? Bai, orain gaude, beti, sei elkartea horrela delakoz, saiatzen gara, leku desberdinetara joaten, pizka bat sentsibilizatzeko gure kausarekin. Orduan, oraingoan, oraindik ez dakigu ziur zein izango den lekuan, segurazki orain hitz egiten ari gara, ezpada ez dut esango, baina dago leku bat hortikan lanean, eta beraiek baita, usten digute lekua, normalean elkarte gastronomikoak dira, oso ongi tratatzen digute, oso lagungarriak dira, eta baita hori da afariaren helburua. Eta eta sei elkartea ezagutu. Hor joaten garenak oso interkulturala da, baita afari hori. Saiatzen gara egiten dugun bazkaria interkulturala izatea, batzutan zaila da, ingredienteak edo ezaugarriak ez direlako zerrazak, baina baita. Eta gero, hori, sei elkartea dela, harrera eman, orduan mundu guztiari nahiz eta bakarrik egon, harrera ematen diegu afari horretara, eta hori, sorpresa desberdinak prestatzen ditugula, ongi pasatzeko eta familian, familia moduan egoteko afarian. Harrera egiten diezuen herrialdeetako pertsonen artean, aldago gehiengo bat nonbaitekoak direnak edo nongoak dira? Bai, adibidez, hemen oso Iruin herrian, gero joaten bagara beste Nafarroako beste zonaletara gauza aldatzen da. Baina Iruin herrian Boliviako askoak etorri direla. Ekuador eta Bolivia izan dira oso... Ekuadorreko egoera orain dela 2 urte hobetu omen zen eta bueltatu ziren gehiengoa, askok. Gehiengoak ez, askok. Baina Bolivia, orain azken urteetan izan da herrialde, Nik uste dut, hau nabaritzen da asko, etortzen dira Boliviako batzuk, eta ahoz-aho, ematen dute ezagutzera, hemen ongi gaude, eta badago efekto llamada deitzen dena, Tardon, Boliviakoak etortzen dira. Eta hori, orain justo momentu honetan argazkia egingo bagenu, justo gehiengoak dira Marruekosekoak. Baina hau kontatu dudanagatik, orain Nafarroko gobernuak proiektu bat ireki du, harrera emateko, hori, badagolako oso egoera larria, Espainian, eta harreran hartu ditu guzti horiek. Oso proiektu jatorra, nik uste dut daukagun denborarako, baina, saiatu dira lan hori ongi antolatzen harrera, izatea, alde batetik hezkuntza mailan hezkuntza izatea,
baita formakuntza ezberdinak, lana, bueno, pues, hanpostu batean pentsatzen, baita gizarte mailan parte hartzearena, bueno, pues, badago proiektu potolo bat. Gurasorik gabeko gaztei buruz ari gara. Hori da, bai, barkatu bai, gurasorik gabekoak. Erronka izan da, pentsatzen dut berrikuntza izan delako, ez? Bai, hori da, bai, izan da, orain ez, hasi gara azaroan, gutxi gora bera, hasi da proiektu hau, izan da, bueno, torri dira bapatean asko, ez? Eta, bueno, ikuste dut hori, ongi antolatzen ari dutela, ez? Arlo guztietan atentzioa izateko eta prozesua hori, kalitatezkoa izateko, ez? Hala, etorri, ez, badagola hor prozesu bat, ez, guztiekin bezala. Dena den, beste batzuetan ere komentatu egin duzu, askotan nahiz eta gurasoak izan, hasieratik zerotik hasi behar izan direla, aspalditik ikusten ez dituzten senideak direlako. Karo, bai, joia gainera nerabeak dira, karo. Ezki ja nerabeak, ikusten ari diguten nerabeak esango dute, amatxorekin ez, daukadan erlazioa, hombre, pues ez nahiz elegatzen etxera institutotik, eta amatxo besarkada bat, ez. Ez da, ohikoena, kontuz, gertu daiteke. Orduan, ja nerabeak direla, karo, beraiekan, ja zeukaten bere identitatea oso garrantzitsua da, nerabetasunean, ez? Ni naizena formatzen ari dut, zer nahi dudan, zer ez dudan nahi, eta orduan bapatean, justo aldaketa horren momentuan, fum, ala, banoa, emakume ez ezagun batekin, edo aitatxo ez ezagun batekin, amona utzi beharra, lenguzinak utzi beharrak, nire lagunak, ez? Bada oso da gogorra, eta gainero, imaginatzen dut nik, nire burua, orain, Alemaniara, horrela, bapatean, nagonarekin, ni gorrota handia sentituko nuke, baina zergatik ekarri nauzu hona, nik ez nuen nahi. Hombre, alde batetik, amatxo ezagutzearen gogoak banituen, beti hor daukazu, baina beste aldetik, ikusten duzunean denbora pasatzen dela eta hau dela oso hotza eta jendea dela hotza eta, ezten zara hori, doluan sartzen eta gorrotoa sentitzen duzu amatxorengan edo, orduan, oso garrantzitsua da laguntzea justo momentu horretan, erlazioa, esatea, begira, hau ez zait gustatu, hau gaizki sentiarazi nau, hitz egitea eta horretarako elkartea hori da bere lana baita, berriro familia sentitzeko, karo, nire amatxoa oso garrantzitsua da, ni arazo bat daukadanean, badaukatora amatxo bat, eta badakizu amatxo dela inkondizionala. Orduan, beraiek hori izatea garrantzitsua da. Bitartean, hori sortzen den bitartean, elkartea da bere familia txikia bezala. Bere bolondrezak dira, bere izeba osabak, eta badakite hor egongo direla estren eta azkenero, entzuteko eta galdetuko dietela zer moduz beste egunera azterketa, zer moduz honekin eta, eta bada, beraiek esaten dute, elkartea da nire familia txikia, azkenean lan egiten dugulako horretarako izateko, hori, pertsonen berotasuna eta familiaren antzekoa. Eta helburuak lortzen dira? Bai, egia esan. Batzutan esaten dugu, ze pena, igual, deitzen digute beste elkartetik, eske, etorri da mutiko hau, ja darama 3 urte Iruñan, eta oso gaizki dago. Eta esaten dugu, eske, etorri zen momentuan, etorriko balitz, ona elkartera, segurazki orain egongo zen ja, oso ongi, bai? Osea, pena bat da, egin behar duten denengo gauza da, dolua pasatu, doluari aurre egin. Eta gero ja, arazoak eske murrizten dira arazo pila. Nabaritzen dugu, etorri ez direnak, igual 2 urte ondoren, ikusten, karo, orduan konturatzen dira, gaizki daudela, eta ja, pues berandu. Ja, ez da, igual ja, dolua tratatzeko ja ez dago, bueno, elkartean ez daukagu lekurik, gainera, eta igual ja, pues hori, pues eraman behar duzu osasun zentrora, a ber, zelako aukerak dituen. Itxaron zerrenda daukazuelako? Bai, bukatu genuen urtea, bueno, azaroan, Itxaron zerrenda ikustu delegatu zela 80 pertsonetara edo bai, pasada bat. Ireki genuen aukera, batzuk ja ongi zaudela, alta hartu zuten, edo ja utzi zuten. Eta orain uste dut egongo direla 20 bat Itxaron zerrendan. Eta denak, pues hori, etortzen dira, bilerara ikusten duzut oso triste dagoela eta behar duela,
baina pues, gure baliabideak, bai, pues beti etortzen ez, eta beti ematen dut pena hori, ez? Baina horrela da. Bai, horrela da, Bai, baliabideri gutxi, baliabide oberantz joan gara, baina ez, jesuitaseko eskola bere lokalak usten digute, gainera oso jatorrak, oso ongi tratatzen digute, oso ongi gaude, baina ez gara kabitzen, ez? Gainera, baliabideak, behar dugun lokala handiagoa, lokala izatea behar ditugun, familia bat etortzen da, baina aldi berean bolondresak egon behar dute sala batean. Ja, familia ezin da egon, gainera, etortzen zaizu nerabe bat, arazo batekin, eta ezin dio esaten ditu edo non, osea, behar ditugu baliabide egokiagoak. Eta hori izan da, aurre egiten aldugu, lana guztiari, bestela, ezin da. Naiz eta guk nahi izan, kalitatea nik uste dut garrantzitsua dela, ez da jende askori aurre eman, harrera eman, baizik eta atenditzen duzuna, ongi egitea, bere prozesua ongi egiteko, eta jazta, bere bizitza aurrera eramateko. Hor dago urrezkoa kalitatea bintzat bermatuta dago. Bai. Eta informazio gehiagorako eta kontsultatzeko hori berriro ere ikusi nahi baldin badugu programa otsailekoa edo... Bai. Normalean saiatzen gara, gure web orrialdean informazio guztia jartzen, webikoitza asociacionsei.org, hori aurkituko duzu informazio gehiena, edo bestela, beti prest gaude arreta emateko, edozen informaziorako. Bai hor web orrialdean agertzen da telefonoa edo posta elektronikoa, idazten edo bizita bat egin lokaletara, horrela bai. Eta gero hori, agendan apuntatu martxoak 22an elkartasunezko afaria dagola, eta hor baita aukera dago ongi pasatzeko, afarian disfrutatzeko, gozatzeko eta gehiago ezagutzeko proiektuaz. Martxoaren 22an. Bai, hor espero zaitut, Bai. Eta Saloako talde guztiari. Hain izango gara, bai. Eskerrik asko, Maite. Eskerrik asko zuri. Hurrengo arte. Ale, agur.
Otsailaren 5 programa honela bukatuko dugu. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.